Lagunok ongi etorri Lastotxapelen kanalera eta hemen jarraitzen du Nakairen kanpaina. Honetan azkenengo jokaldi izan zen hemen erasotzea eta irabaztea eta eta gure gorrango helburua agian izango da honantza etortzeako estaldera begira, ziurrenik hor eskabenak ere izango dira. Eta hauek utziko ditugu oraingoz hor. Eta txara, jarriko gara. Hemen hobetu behar ditulako zenbait gauza uste dut. Edo erren hobetu. A ver, diplomazia burrat. Gazen moduz gauden eta hitzarekin. Vale. Vale. Gain ingo dugu orain baitzan da pas. Apur bat askar ea zer gertatzen den. Gorrok egitea ere bere lan zikin hau egiten dugun moduan. Joango gara jainkoen errespetu eta irabazten pizkanaka. Gara honantza bidean hor, eskabenak egongo dira ziurazki eta gero saiatukora jaisten hegoaldera begira. Vale. Orduan txanda honetan agian handik ezin dugu vale. Defensa bai. Eta orain bai ingo dugula txanda pasa edo agian. Vale, a ver. Vale, gu hemen gaude. Gurangan saiatu barko ginateke honantza igotzen eskutuak eta hor dituzten unitateak lortzeko. Vale. Barengo zerorik ere ezin du erreklutatu
Beraz, ingo du txanda pasa berriz ere. Bueno, itxak hasiko da gerra Markusen kontra, gure ez gara sartuko. Bueno, ez hildakoak ere hiltzen badeuren artean guretzat mesedegarria izan daiteke horrela frente bakar batean izango dugu guda, eta hori frente asko baino gehiago izatea mesedegarria da. Vale. Bagazen horra. Eta hurrengo txandan ja joango gara horra. A ver. Perfecto. Eta berriz ere txanda pasa. El Markus, bueno. Markus ez dakiz egiten dagoen, beraz. Ez gara sartuko. Baina, eske hor, eskanak dela nahiko argi zegoen gainera. Joango gara zuzenean irabaztera, edo borrok egitera. Eta noski irabazten saiatzera. Vale. Eta horiek non daude. Jogatuko dugu. Horrela batailen bat izateko atal honetan. Laugarren ez dut dela. Eta horrela entzat gure eroiak eta esperientzia lortzen doaz. Zer dituz, klaneko gerlariak, klaneko lantzariak eta, bueno, ninjak direnak nola baita esateko eskabenen artean. Mange klana, bueno. Beste klan batzuk gehiago ardura dizkit. Baina arriskatuko dugu gehiago izatea. Vale. Orduan gaina eskanen leku batean gaude. Fronte luze bat egingo dugu. Itxaron, zuek horra desegizkin horretan, orduan horrela tingo dugu oso fronte luze bat. Zuek jarri hor
joateko zuzenean horra. Zigorra jarriko ditugu hemen ere. Nagai ere bai. Hemendik. Hauek hemen, eta zer falta dira. Bi hauek atzerago. Orduan ongo gara horrerantza lase gainera, oinez, edo gau presari. Bona, itxaron. Baina hau egiteko gapen nivel batean ondo egon daitek. Magia hori erabili eta gero kanpora joan. Orain egin dezake hori. Vale. Egin zu, atzera. Horra eta zuek arraitu guztiok aurrera. Zuek ere horra, zuek hor berriro magia. Zuek horra, zuek joan horre eta zuek horrantza. Zuek horra, a ber, Nagai, etorri, ona. Da, baina zuek arraitu hor. Ja, eskarragoak izango dian, geren zaigu. Bueno, horra. Vale, harrapatu ditugu. Printzipioz hor ez du gara zorik izango. Hemen, esatuko gara zenbat eta gehiago hil, asko ere hobeto. Non zarete zuek. Egia nada dagoen hauek akabatzen eta bat. Dakit ez garela helduko.
Badakite zer eltera helduko, baina bueno. Hor presioa sartu. Berrogeita sei, bale, berrogeita... berandu goaz. Bueno. Irazi dugu. Unitateren bat kendu beharko genuke, agian hauek. Positiban egoteko eta dirua pizkanaka balortzen joateko eta horrela ja. Beste toki batean kontzentratzen gara. Eta jankoei mesede egiten diegu. Venga, mungitu bingoatik. Beti gauza berdina. Egin dute sekulako lanak. 130 gerlar eurak bakarrik. Hemen mingaiagan izan dutenak izan dira hitza lasterkariak. Bueno. Garrantzi izango litzateke apur bat ere gu saldunak eta bar izatea. A ver, Nakai. Etorri. Hau hemen di. Zazpigarren nivelen ja, Vale, gero kometak esandoraren bila joango gara zuzenean. Hemen, gara ona. Puta ez gara heltzen. Batituko gara hor. Horrengo txandan. Bukatuko dugu hau. Eta gero horra joango gara. A ver. Lizón.
Vale, hemen Erradonen garrantzitsuak izango dira, eslizoi txamanak, salamandrak, eta kroxigorak, horaztiak, ranadoreak, salamandrak, terrasaurio, karnosaurioa, terrasaurioa, estegodoiak, bastidoiak, gelidoak, gelidoak garrantzitsuak izango dira. Eta zoen txanda pasa, ezinbestean gainera, entzuten da magmaren soinu hori. Badoaz, kakatiak denak. Vale. Ué. Vale. Vale, tecnología. Zer, hemen. Eski joan bergara aurrera. Torra. Eta joango gara. Itxaron. Hau. Kanpora. Orain. Horrantz. Horrengo helburua. Hau. Eta gero, etorri behar gara, onantxarro joateko. Vale. Perfecto. Vale. Txanda pasa. Hauek zer egiten duten. Gu gure gauzak ondo egiten bagoaz, joango gara lurraldak eta bar lortzen eta fakzio berdinak ezagutzen. Eta hemen azpian badaude musker gehiago. Vale, elfoak, zaferi. Bueno. Ni gauzak bizkanaka. Egia da, gian Marquesin kanpaina asko ere zailagoa izan daitekeela. Vale. Horra. Vale. Baina, gauza gehiago behar ditugu.
Onantza bidean. Diplomazia. Markus ere hemendik dago. Hemen karneosaurio bat. A ver. Vale. Geritu gara hemen bitxanda. Edifizio eta bar sortzeko. Bueno, txanda pasa lehenengo. Ja, oso detela nahiko argi zegoen. Ez nago bat ere harritzen. Vale. Orain horra. Zuzenean gainera. Jarraituko dugu setioarekin. Itxaron, beste gauza frogatu nahi. Eraso dezakegu... Egiten dugu. Apurtzen dugu. Erasatu dezakegu bera... Nice, vale. Vale, caca. Vale, ezin... Hemen. Dut urrengoan setiatuko dugula. Vale. Amén. Vale.
hemen. Sandora. Hemen. Vale. Horrengo txandan egongo gara nahiko ondo. Eso. Zer dira. Eta, bueno. Ultosotek. Vale, a ver. Tegen Halloween. Vale. Perfecto, alde horretatik. A ver. Calida. Set. Calida hori egotea. Itxaron. Saiatuko gara. Libarasekin oraingoz. Hendiko dugu zer egin. Orduan. A ver, liberasen bat gauza ditu. Zuek. Bueno, nantza. Bueno, lagunok, hau hemen utziko dugu eta hurrengoan gehiago.